Taldeak, eskola txikietan ditugun talde gehienak, ez bada talde bakarreko eskola, baina talde bat baino gehiago dagoen eskolatan, urtero taldeak diferenteak dira. Zergaitik diferenteak, nagusienak barua zela eta txiki berriak sartzen zaizkigulako. Horrek aldatu egiten du gelako eta taldeko bizitza, giroa, harremana, ohiturak, egoteko erak, eta horrek aberastasuna ematen dio ume bakoitzari. Zuek imaginatu, gela adin bakarreko geletan, talde hori 2 urterekin eskolan sartzen denean talde hori eratu egiten da, eta berdin taldekide berdinekin, etorra egon daiteke ume berriken bat, edo bat doana, baina 90%an talde hori berdin-berdina mantentzen da, 6. mailan eskolatik alde egiten duten arte. Eta hor dauden harremanak, hor dagoen giroa, hor umeek jokatzen duten papera, gehienetan, hor oso aldaketa gitxi ematen dira. Ikusi duzue, arroa dena edo nagusiena dena edo zera dena, txikitatik 6. mailara arte. Eta inork ez dio frenorik ipintzen hori. Oso ahula dena, txikitatik hasita 6. mailara arte, gizajoa ez dakiena zelan aurre egingo duen. Oso zaila izaten da hor, papelak eta aldatzea, izaerak edo konportamentuak aldatzea. Taldeak, gure geletan taldeak aldatu egiten dira urtero. 2 edo 3 urtero agian berriro elkartzen gara berdinok, ez da errepikatu egiten dira, baina ja urte batzuk pasago eta gero. Gure geletan aurten txikiena dena, bera gizajoa txikiaren papela jokatuko du. Baina datorren urtean, txikia izan beharrean ja nagusienetariko bat da. Eta horrek, bizitzaren aurrean, beste ikuspuntu bat ematen. Eta hori umeentzat oso importantea da. Datorren urtean eurek esaten dut. Datorren urtean, ni nagusia. Eta hori, eta hurren urtean aurten txikia naiz beraz, isirik egon gero bazpara. Eta hori aberatza da. Hori aberatza da. Dano jakingo duzue, ze giro lasaia eta gozoa egoten den eskola txikietan. Nik urte asko daramatzaia, arrangoia eskola 9 eta bat, izan da. Eta nik ja galdu dut beste eskola batzutan egiten den referente hori, ez? Ni beti eskola txiki baten egon naiz, eta pentsatzen dut eskola guztiek berdin funtzionatzen dutela. Baina datozen irakasle berriek beste irudu ematen dizute, ez? Euren iritzia edo euren komentarioa betik izaten da. Ze ondo egoten da, ze lasai egoten da. Beste giro diferente bat dago, gozoagoa, familia arteko giro bat. Hori danok daukagu, eta eskolandietan hori ez dago. Gu daukagu aurten irakasle berri bat, eta berak izan zian, ume guztiak ezagutzen dituzue, ume guztien izenak ezagutzen dituzue, ni harrituta duten nintzen hori izan zidanean. Eta? Ez dira jakin beharara. Bai, baina... Eta gainera, amarenak eta aitarenak bera. Bai, ez? Behin gure eskolan zera etorri zen hezitzaile soziala, ez dakit pertsona bat etorri zen gurekin hitz egitera 4:00.
Eta orduan, atean egon zain, umeak irten arte, gurekin irakasleekin eta itzen. Ba, klaro, gu umeekin batera irtetzen ginen kalera, baina umeagaz eta gurasoa eta mama eta ikite, danok ezagunak garenez, denekin hitz egiten duzu, ezta? Pertsona honen komentario izan zen. Eta denekin hitz egiten duzu, eta dana igaten zaizue, eta danontzat daukazue berba bat. Hori da, eskola txiki bateko bizitza. Hala ez. Eta hori eskola handietan ez da gertatzen, Eskola handietan dira zenbaki bat. Gelako irakaslearentzat bai, umeak. Baina eskolan osoan orokorrean, ez da. Eta zer esanik ez, nik uste dut eskola txikietan, gurasoekin dagoen harremana orokorrean, ez ja, hori, nik orain kontatu dizuedan kalean dukidezakegun harremana, ez ere da, arlo pedagogikoan euki behar diren harremana, nik uste dut askoz be estuagoak direla. Gurasoek askoz be jarraipen estuagoa eta jarraipen, etengabeko jarraipena daukazuela gelan gertatzen diren gauzataz. Irakasleak, nik uste dut, azalpen askoz be gehiago eta jakitun egoten zariela geletan gertatzen diren gauzetan. Eskola handietan gertatzen diren. Hori zuek esan behar dira zuen. Baina, nik behintzat, nahi nukeen hori entzun, zenik horren alde ematen dugulako eta hori dalako. Ni bilek probatu ditut, eskola handia eta eskola txiki. Arazo hori, nik adibidez txikila bakarrik probatu dut, orduan ez dakit. Horret, kandago isilik. Bueno, Handia eta txikia probatu zuen? Arazoekin eta handin, arazoa irutsu zitzaien txikia zela, porque ume gehiago zeuden arazo handigoekin eta nire umeak handitu zen pixka bat atzea, eta laguntzik etzun jaso. Eta eskola txikin, zeitu nartu zuten. Eta eskola txikin gainaz esate izue, familikoa bezala. Eta laguntza zeitun jaso zen. Baina bai, bilak probatzea dituzu eta alde handia da, kristona da. Bai, nik hori jaso dut datozen irakasle berriak, askotan, zu igual keskatuta zauzume bat egaz, ez? Ba, nesu jo, zebat kostatzen zaion, ez du arrankatzen, zer egingo dugun, eta berri bat dator, eskola handi baten egondan berri bat, eta, zer, keskatuta, negatik, zer gertatzen zaio ba, ez? Badoa, ez? Orduan, eta orduntxe konturatzen gara, ume hau eskola handi baten balego, galduta egongo litzateke. Baina eskola txiki baten, gitxiago ere dira, eta askoz be jarraipen zehatzagoa. Bai, eskola handitan be, arazoak be handiguak izaten dira. Orduan, behar de pixka bat igualez, limitazun ditu, ez dira iristen garetan. Eskola txikitan errexago dago. Eta ikusi de bai arazoa lehenago. Bueno, honek dira. Nik uste dut gitxi ez direla. Ezta? Nik ikusten dizkilo da gauza baikorrak.